Telebistan orduro daukagu futbola. Uste detia beste ezer ez dagola, ezin baita hartatik ies joan inola, ta neri egia esan hori bosta jola. Bigarren puntua. Leia ez ote dugu sustatzen gehiegi. Txapelketan galdetzen aldidazun neri, ez joan besteengana geure hontan segi, leia eraikitzeko bide izan bedi. Eta hirugarrena, umek zer ikusi uraxe ikasi. Orain dena da galdu edo irabazi, hobe pixka bat hortik atera arazi, ta eurekin jolasten gehiagotan hasi.